Badakizue, euskaraz, gaztelaniaz, eta ingelesez jasotzen ditudan galderei, ba, jasotzen ditudan galdera horien hizkuntza berdinean erantzungo diedala. Ba, diedala hori, barkatu. Beno, eta badakizue, nirekin harremanetan jartzeko, bizitzaren ondorengo bizitza eta gai hauetaz hitz egin ahal izateko faq@mikelizarralde.es. Mesedez, gai pertsonalak eta kontsultarako gaiak izan daitezkenak ez bidali email honetara. Ez ditugulako jasoko, ez ditugulako erantzungo, barkatu. Esaten du Leirek, ez dakin hondik idazten diguzun Leire, baina Leirek esaten du: Kaixo Mikel, zure bideobloga ikusten jarri naiz, 19. bideoa hain zuzen ere. Nire esperientzia ez da zuzenean espirituak sumatzen ditudala. Baizik eta jada, bi aldiz gertatu zait, lo egon, aspaldian ikusten ez nuen pertsona batekin amets egin, amets oso argiak, baita oso axolagabekoak, adibidez, pertsona horrekin kafe bat edo helatu bat jan, esnatu eta amets bat izan mugikorrean pertsona horiek hil egin direla abisatuz. Agurtzeko modua izan liteke, baina bi pertsona hauek ez ziren gertuko lagun edo familia, baizik eta ia-ia ez ezagunak, edo bistaz ezagutzen duzun jendea. Seinalea izan liteke, baina zertarako edo zergatik nire gana ez bai naiz beraien gertukoa. Mila esker zure lanagatik, mila esker zure lanagatik, Mikel, bezarkada handi bat, Leire, ez dut esango abizinan, bori, errespetu intimidadea gordetzeko, ez? Bueno, Leire, hemen niretzat behintzat argi dagoena da, ba, medium doaia daukatzula, bai, medium nazara, medium idaderako gaitasuna, doaia, ahalmena duzu. Eta bueno, ba, ikusi dugunez, badaude bi pertsona azaldu zaizkizunak ametxetan, eta pertsona horiek nahiz eta ez izan zu beraien gertukoa, bai aukera osaituzte zu nolabait ere aderazia alizateko beraien senitartekoei eta beraien familiakoei, ba, zu zarela, barkatu, beraiek hil direla eta beraiek ja zeruan daudela, ez da nola betera adierazteko ondo daudela. Eta zu, aukeratu baldin mazaituzte horrek esan nahi du alde batetik oso sentibera zarela, sentiberatasun oso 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 berezi bat duzula, eta agian, ba, zenitarteko ezagun edo zoko horiekin elkartu alizango zarela, ba, beraiek ere hori jakina alizateko, ez, beraien sendiak, ba, hori adierazien nahi, eh? Baina ez pentsatuen beste, zergaitik gertatu zaizun zuri, Leire, baizik eta pentsatu zergaitik orain arteagien ez zaizun zuri gertatu. Bai, pasatzen da hori, ez? Logo denean, zentzua, garuna, arrazoia, baitzaliak daude, eta hor pizte zaigu gure beste doai hori, gure beste barneko zena, gure barneko doai horiek oso oso esna daude, eta horrela egiten denean ametsa, zuk esan dezun bezala, hemen oso argi ikusten dela, ikusten da oso argi, ba, argazki batean bezala edo bertan bizitzen ari bazina bezala, eta oso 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 fuerte sentitzen da beraien ikutua, beraien arnasa, beraien maitasuna, bezarkada. Ziurrenik ere ez dakigu, baina kafe bat hartu bat zuen beraiekin edo helatu bat, da nolabait ere normaltasun bat jakina arazteko zuri, zu ez bildurtu alizateko, ez baita ere aderazteko, ba, lehen egiten zituzten gauzak ere orain egin ditzaketela, ez? Nahiz da hil egon kakotzen artean. Ez dituzu ikusten zure zenitartekoak edo agian zergaitik ikusi dituzu, ba, ingertuko egitzenen pertsonak. Bueno, baliteke zure gide espiritualak, bide lagunak, zu prestatzen aritzea, eta, ba, agian, ba, zenitartekoak edo ikusten badituzu, ba, erretxazo pixka sentitu dezakezu, atzerakada bat bezala, edo bildurra, edo oso emozionala izan daiteke, eta horrek ekidin dezake zuk esperientzia hori normaltasunez bizitzea. Baina baldin badira berez lotura emozionalik ez duzun pertsonekin baldin bada, ez, ba, orduan, ez daukazu bloke hori. Baina argi dagoena, nire ustez, Leire, bai da zuk esan duzun bezala, beraiek agurtzeko modu bat, beraiek aderazi nahi dute egin dutela transizioa, badaztela mundu ontatik, edo iritsi direla ja beste mundura. Zuk gara zaituzte, zuk doai berezi badaukazula, badakizu guk ikastaroak eta ematen ditugula, Leire, animatuko zintuzket jorratzera gai hori, doai hori, eta normalean beste doai batzukin batera etortzen da, ez? Eta ez doa jola ez bazera beraien gertuko, ez dakizu zenbat eta zenbat gertakezion berezi izan ditudanik, ez? Horrelako
berez ezagutzen ez nituen pertsonekin. Baina aukera baldin mazaituzte, hor lotura bat dagoelako da eta hor konexio berezi bat duzulako da. Orduan hori jorratzera animatzen zaitut. Mila esker horregotegatik, zoriona denoi, gabon zorion txoak urte berri hon, eta bajarraitu mesedez faq@mikelizarralde.es email horretara zuen galderak bidaltzen. Ez galdera pertsonalak, mesedez. Agur, urrerantek!